Porrote egin duen sistema kapitalistaren mentalidadepean egindako proiektuekin jarraitzean nahi dute batzuk. Horren adibide argia dugu Goitensiñoko linea berri batean, konkretuki Dikastelu eta Itxasoen artien eraiki nahi duten 120 kilometro dun linea, Goitensiño linea berriaren kasuan. Lobby energetikoak jakinik momentu honetan krisia dela eta energia elektrikoaren eskaera beruntz egin dauela eta euren zentralak ari direla funtzioneten funtzionamento erdira nahi dute aprobetsatu Goitensiñoko linea guztiak energia hori ateratzeko eta horregaitik jarraitzen dute proiektu honekin. Horretarako bai PNV, PP, PSE eta PSNren eta UPNren babesa dute proiektu honegaz aurre egiteko. Euskal Herria Bildutik aldarrikatzen duguna da momentu honetan oso momentu egokia dela hausnarketa bat zabaltzeko zen olako eredu energetikoa nahi dugun. Guretzako ehuneko ehunean soilik energi berriztagarriekin hornitzen den ereduruntz joan behar gara eta horretarako nahi dugu informazio helarazi herritarrei eta eurei hitza eman. Horretarako babestu egiten dugu asteburu honetan egingo diren herri kontsultak 206 udalerri eta kontzeju sinatu dute Goitensiñoko linea honen kontra eta hainbat herrizetan herri kontsultak egingo dira. Uste dugu lehenengo eta behin herritarrak informatu behar direla eta gero hitza eman eredu energetiko berriaren bide horretan.